Hona etorri zen, errezesiko dobeki, eh? Otubrian, lauen izatez gara. Tortutxe, ahertu zi. Horra, azpiltza, kamioi, eh? Da, kompainio zu. Da, horre, zantzu zi, azpiltzen zubizet, azpiltzeko preziek, orduan, gaini neuken, ormeina gaini izatez zubize. Gutsun, eskola eta hortzik gutxe gine. Eta, han zubize zantzu zi, hor, errekazun gora, Hortxe espalda mendizek gora, hola nurte bet, ez ziren. Eta, gizon pili, eta, bueno, eta, azkiltz, agarren katu zin, kompainia bat, orgo izen beste bat. Gero ginerra edo zatu zera, zakunik beste bat. Eta gero akarra ire. Ez, bapes, tire bapes. Ez edin, tire, hori domek izan, da. Gugu ginen txasiona, ibitxa, txasiona nire, Martin eusa bat, ez da, Martin zuk zen, marina, da, ibitxa, da, xe. Da, hangen usan, algo kuadrilla, da, jokun, eurko, polanesko zer bat egun, da, antxeta. Bat batien, bun, de, kainona zu jertu den, horrentzetik, akarra ide, da, tirue, buu, de, anako tirik, da, alto, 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 eta alto, eta, saldo, batzuk eskapak ez dira, ez dira, ez dira, alto dira, rega, da, tiro, tirotegoa, batzuk, tirotea txurtuan, da. Da, da, nuke, zertu ginen, barrure zartu ginen, da, handik erotxua, hor dator, zera, soldo bat, fusilek, iru dolok, fusilek, lepunek arren, Eri dute bat, ekarri behar, da, txasio hori nahi, astu preparau, ipini astur, da, eruen behera markina. Hori zegunetan izan zen, zezaztu esu? Ilean lagu bestuz, errezenziko mekia, lareko torzi zegune, atzaldin hor, zerik, zer zegun zegoen, eta horuntetik zazoz. Horuntetik hor duen kainoena zuhurtaren, eh? Kainoena zuhurtaren. Ba, arku pila bat, arku guina portaz, ba, balea zuen, erloku zan bat, pare inguruen, erloku egun, arek erdi hartzen lehen da. Atxean pare ingurun pixket eskibetxua edo, honasen gero epartera egin zulu, balea zuen barru, ero horman barru. Eta balea zuen egin zen, ari arku egin, Ipini sako, kaptaztuen, arezko, sako txingxe, lare beteta karri, ipini horrak eta gero gainien, bia batzun, burdinezko biak, eta trenan raileek, zarek, alako txingi karri, txapak ipini, txapien gainien, hor metro bat inguru gainien, dana sako gine, tolostutek, eta han erdizene, refugusko hona xe, Bartera, basora. Arraxe beste bat, hori zunu egiteun lekur. Da, hau ere, bitxen geurien. Baskaldute, da, zer egin, txamu indarra egin etorri. Eta horrek zer zen? Ari etorri hakon, biherrako dixe. Arraxe egiteun. Zunu gari, ari egin zen, egin zen biherri. Eta zer zen, biher gine? Ezan enkargau ez. Ez. Eta azulu zer, zer egin ben? Kompresoraz. Kompresoraz. Konta idaz hori izan egin? Kompresoraz, tiruka. Eta kompresoraz. Zerak egin? Bai. Bindeu egin. Eitxe ben, salidie, iluntzien, amaiarreka. Alarrazkainko kaminun, aurrera. Eta gero kosine tontziatza, buelta. Horra. Urberua. Egune bastaen hor. Da gabaz, sentinela moduen, jutezik, Horrezi, azpiltzetik gaur ratxua, ez, balera zu. Azpiltzen eusen, laizkuek, tiro bitxartin egun lehez hori, ebako izitxuen horrek.
da laizku gatu zen azbitzen. Apapilo, bodo, ba, atxe, amelik egin zua. Atxe hilbe izan gero. Bitxe. Bombiek. Bombiek hilbe. Bindau bai, bindau goxe. Bindau. Galdi galdi utzi zen, blum, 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 da, da, txapaz, oz, tapatu. Baina, begane, ye, begane, eta, gusea, gusea, ez eben ez hartu da. Ez. Da, goikotxea nien, atrapa ugan, komandante militarra. Da, deklara gara gara gara, barru, eskut, zei, zazpilio eta, etxetik utu bale. Goikotxea nien hori. Da, aurretik ebilen, ibilizan, gaitani, moto bat zen da, horlako gaitxean, ibilizin horrek. Eta, gero, kotxi behuen da bestitxe, etorri gero zari, biharrako, zera, markietik, generu karritxe, zentik, eta markien egun, zera, konbite edo, ez da izelako usatu zen, zari. Genero eta bestitxe, horri izotzen, da, horri gero zegi, je. Ez egiako nondo behitzen duen, zera, ari egiako, zera. Manan dira. Lehenengo batai laguntzen da gero bestiai, jo. Eta zein egin zen? Komedora bako hau inba. Bai, eh? Bueno, haren ari segitzen da. Oinak, jauzitxo bide dana baina. Hane gune, komedora albuen. Hori laizko gizona, ibiltzi zan, hemen bazarri karrazeru, zan. Bazarri zen, zesi egiltzen da. Gano bat hile da, etxe basan arrokoen dut, beste egiten da, milotxak hile, hola. Milotxi hile etxien egin zuen, komedorien. Eta bombi bota, edien, hile bitzen, antxe bertan izan gizona. Eta azpizien, komedorak azpizien, gana huge usan. Beixe, amaioneko beixe. Amaioneko aldetagun ba. Eta azpitza kamisente ganeuek. Eta behiz eta biurra. Eurken karreran de bilizana, horre martiniko karreran de bilizana. Eta? Biurra bat hasi. Bai, orduan, orduan egunien, eiben, honetxe honi be, ustez, batotzen, ebetxe parien azarteuen, bombie. Da, berketxiei, honi bekuari, bestia. Antxe parita. Da, agarreko, bazertzea gota, eta paseo iber, pixka paseo. Takata, takata, gu basketxeak nuzan. Da, idierra jaten, kollariak da, antxe zerio zan. Abi, oie, azpilko dara egunten ez de, aurtik markia torzin, egunero, martxa bat egin behar, azta bete egunero, egunero. Da, botatizio marraka batzuko buelta, muni baldin, ja. Botatizio eta, ere, abia zati, ja, aspaldiz ez ditorri, eurretan ez ditorri, zate gurte. Bum! Jaiga! Eben, txakuran ondun, ze horre, txaira egun, txarikorti egun. Da, Jesus gurie, lepungo ban, lur moltso batak. Aurreko partidik, bombi gontza honi, lur moltzu lepun, bum. Ni hor zer, korta. Korta gatik, handi galdik, eukene. Bentaratxua. Bentaratxua, kodratxua, ni antxe zer. Da, beste, kamile nuke duzen bat guri, janda, ebetxe itxue. Ondartarrak, zi. Da, abe, urak zen gizona da, antxe bentarak amura. Urte dara, da, nahu guen. Nahu zade, bueno, mude. Txori aldri lan zen, sokil pilue, lurre handi. Ene, un txilbio, batek goz. Jaina zade, zertu zade, aruz, gero urruan, zon bat, urruan da erute. Nordu txu urruan hilbien bat, soldo bat, kabinoan erdien zeko da. Beste etxie unan, Oine, monitore, etxie, handi beko partitzen, biztalegre esatotzen, etxe bat. Da, ase jota, aportu hartu, da, zartu gana, erdi erdi zen. Doi esan,
solda ugati joan, entxe, zei kaminen jauz zarek. Eta hori pasatzen? Asi, gero, azpitza, gero, azpitza, bota. Antza hori, Isabelle, Isabelle, ondarrun, bai. Ondarrun gurine aiztak, eusen da, antza balgu, bat, antxil zan. Gerratien? Isabel. Bai, eh? Izena Isabela bera. Eko zikon hon bizitzen olitz, brigidak erian edade inguruko zen. Ondarrun hil zen, eh? Ondarrun, bombardeun hil zen. Baina eta otokaiko da, erugin ibiltzen, eh? Agarreko, hane, mota josanak eukien aixik eusenan, baina metraiak egin, metraiak egin. Eta gero, jove izituen ari gaitxeek, eta zerraren de, ez izerra du. Zerrak, metraiak egin, zerrak, arren, mundin ezatz. Bai, zerruk, etorzi. Bai, bako, gerarek ekarri behen, gaitan da nune usan barri. Gaitan egun izkertu etor, zantagoni aldi, hor ez da nune, etxein etxetan. Eta zeintu rektor zen? Lausirik, ez. Olabarreko, de txikineku, etor zen, hor. Hor, Olabarreko, de txikineku, doktor zen. Da, arek ekarri behen, arek jakin behen, gaitan unuen eskutatu da. Ba, ente zituen, eure batu zituen, ba. Da, gero, arratzinean. Entre zuen, txasio. Txasio guelte hori. Txasio egin tegamanea, ze pinuk eusen eizitzen, bauzkin, borun pinuk gitzioen. Da, bauzkin horre txauruen, josetxuen pinuek, eta eusen behian gani. Txasio gerozi, pinuk, da, olabare zerradu. Zerradu, ekarrik, eta tegamana barzi bat. Horre bilen zerra, sargetu bat bilen ba, soldaukin, txapa bat zen. Harik emotzen borzduruko bat, txasio zarrak, horren haitike. Da, harik txapa gemon, arratzina eru barik, behorri. Eben altzaz, txaholi. Da, gero hemen errezen eusen, orduan, bakizu. Etor zen, gizon bat, zera, ari zen nahi bala ardezek, egu zama bera behel, iru ardi hola dute, ari zen ia mongo bala ze, akertzeko ardezek, aritzeko eta, bai, zena. Handik ezin, ama ostegun, kekia, zera, eta guarzolitak, presentetak, tio. Eru ikusen ara, da, zer boie, tegamarie, desmontatu, desmontatu zeko. Eta torresan, da, semie, Ramon, zarrena. Hori zelik egin, ontsir, bai, zotzen. Eta neu sartzen ez duak kartzela gaina, bosik. Da, bos mili, ez da munti. Jota mili, da. Hori maizu zertzen, bos mili, ez da. Bai, asko. Antxin gurun gero, eko, nik izta egin ondo, baina antxin gurun montauen gorrosek kanioie. Kanioie, ama ostardik, ondusie bastante ondusie, ama ostardik uzetzen, ondusie, da, kalamua eta hortik dintzeko, da. Gero, bat-batek egitzen, zenei, hauen zenei, pintxeu ez, zena. Argi posti edo, pitzu zurusiaz, da gero handik, lokalizeu behar. Ah, jakin daixen duen. Ba, espizio, espizio bat duzat. Baina, asko ibilzen. Bai, da gero... Gero, lokalizeta gara. Da gero, eben hortik gendu, da artian epirik. Tranquil. Garek, Martina erte, bata behar, ordutxe. Horre, bazan, ordutxe, kainoik, zerbik, hortik, zerbik, kainoi, ukarain, ukarain txik, bombardite, Martina.
Aki errezari be, zera, eskabasi bat dieneku be, berizaldena be, handisik batuta, erren da, zeraku bai, Etxebarriko behideku bai, behide, palazik, gero, horre, hilkeku zein, mordu be, mordu izi. Akarrak ingutun? Gero be, gero be, gero be, gero ikusi entzik ikustakun be. Artsa eusen hildeko eta bi ikusi entzun dut. Entara eusen entzun dut, bai. Bertako gentik. Bazarri txarra. Gero, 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 bai. Horre, zera onzat, kontzuk, paltzizka onzat pixkat. Hemen teiotu gogorra eta bako izan kontzuk aurrua, arzez nien. Erretina dien, bon. Erretiari zer dine, orduntxe kontzuk. Zertu benda. Ondarrotik eta iso eusat, martxan hasitzen ezen, eukene kontuzeko jetu be, hortik, deba zartu, ero bendar hori, ero, da, zer irrek, hau, zer irri zartu, ondarrote aldie, bai, deba. Bai, ara, eta pasute, harik hasitzen iso eusat, aldeten, bako izan, hau erro eta, da, gero bestik erretira dira, bon, da, ordu txak, hau. Atzer gero, segau. Bai, bai, bai. Da, izi izi mordu izan kontzuko. Bezperak, abine, horre esan loi bat, arek. Txasi hori. Bai? Bai. Hola zan, Julien hola zan. Eta, Jusi, horre. Aizi, hilu izi gozaren, eh? A bi Jusi makarrik? Bai, bai. Horrek, bidik eta ondek izena hor zier da, arek, gabaz Jusi, hilu izi. Txasioen jeruzan. Lo, egon eizik, arateotu zonzarkan, da, Jusi jare. Baina nortzuk? Ola zarroa, Julian, kapitana. Eta horre, nora Jusi? Zera, arrazkaina. Manuelen bile. Bai kontizu, arek, jubileizin, ikusi bai kontizu gehibe, nana atein, de, periko bandiolak, salbauzik kontizu. Periko bandiola eixegoetan, da, arek zumeu. Da, gambara, un gambara, hartotza, hartu egin gambaran, da, arriba la kompainia eta, izo hori inorua, ja, akontzun egin, hankakin egin hartotza, zaparra egin eta, bizti egin, okotxe. Bai, eta. Eta, bazunik, entero ginen, behank zentzikluetan. Betxu nini, asko? Horri, zertu gara, aurrutik beteri duen bat kontzun. Bai. Habene, motor biseketia zuetu zela. Motor biseketia duena, abadik. Abadeu da, Larsfein. Da, Larsfein, eskolatik, aspetzik eta zertu zen, bain segut zela. Eta gero, tapo kontzun, zein, etxako hila, o? Da, beten idu. Izpia izik otizan edo. Eta horrek, Manuel da, horrek, abadien da, kontraizu zin bat kontzuk eta da. Nik eta behiru gire. Beten idu, erroen zertik izin otizan da, zaten da. Beten idu, mandiola, hana izi guzan hori. Asentzion da, etxin jongo zein. Atxe, deten nioetik joan txarrikortanek izuen. Hago dien, esate ben. Zaldauek, gero, kainoiek, pasau bestik, ezagunek, hango militarren partetik eusenak egin, pasau inizien, korrezien den bora. Ikusi beni, afuzilioen bidea eta. Zer, ikusi beni. Fusilio benik, baraz. Etxe ben beste partan zen. Da kaino eke egu zen, horre, etxe barina aldi. Ibergune, no? Ibergune. Da, kainona zerak egin zima, artilleru geurek, pasauzinak. Da, eurek hartute, ditu ise ben, naka komendantino, nunote zan bek ise kontzu, da, ase, antxi ben. Horre, zer akote zima, egun purita eta deskazteik orduan.
Solda bege, bene, zeri nire usena, intxerbitxe nire usena. Eta sarkentu edo izan, kabu edo, ez da izelak. Eta arek eta, bai, zo, neska egizte, neska berga, neska egizte. Un jo, ama bastut edo, ama zei edo, zi. Olako tamineko egizan, ama bastut. Ez da inako zuen gaina. Ama lo bastut edo, neska egizte txukuta. Eta besti eta arek solda hori ginean, sali txizik ontzuta. Gero, txispotu bai, kontzu, zerretik abertzen, ati joka, zer eta, tio bat bizitzen bare, tio bat, da. Neskek hartu, barru sartu de pistoli da, da. Eta neskek hartu nire, erudu, da. Erudu nire, da. Neskek, kuartura sartu zen nire, rak euri gaina, zera, solda bai. Bestik, tio, kendu pistoli ere, jopek hoxaren duen, zeraz, pistoliaz. Da, kendu zitzu, hurde, kuartela, zuna gora, da, beste, solda kuartu jabataz, reketik erosara, Jerusalentxe. Reketik Jerusalen eta arekana, da, bageu bera, da, bestiek, ortulekuek, parte bota zera. Hano, kuartu zera egun bat. Lehen ez egun egun. Zer lan, zer zuen, Amelibia edo. Bai, Amelibia. Da, haitzen da, hor da. Ah, Santimea be. Santimea be, bai. Bai. Arek egin bihel dutxu gero defentzan zera. Bai. Beineko guta guzti bat, kontzu bara. Ez erako, jale guzti bat. Da, ez da. Arek gero soldo gundiara. Zaintza, da, barrun, de, kanpotik zerak horrek atzak, akabu, bera, antxe usa bere iduela, eri iduela, da, bekauxak, da, hunde, jarti, inunita eusen edo, zertzeko urte dago, zegoen hortarren buru kaparata, mentaratek, da, daka, da, antxe hilbet. Zer etxak kontetan dagoa etxek? Beste solda hori behil behemen bat agarren. Agarren solda bat amazantzi obtengo voluntari zubli gutar bat. Arpexi garritzen, txurruzi da antiko barta. Eta arase jute, zera eta garren horretik, arantzi aldetik, aski izbe. Amazantzi obtengo. Eta tiroka handik hor leharretik ona ebe. Bueno! Hemen kontuz hori. Amuai, berai. Hortun da binen legun, edo nagutzen da binen legun. Bai, uxe. Da, haintxikur zena, junta gariko behar nuen. Dena garixe eta, ere itxe zan, egin gero ba, martesene zertu bitzen. Alpertut, aratu. Da, haintxe zena junta gara. Horra, solu gongo, ba, hori pilu da baina. Bai. Egin zan, diga batraia garaz. Da, juego, da. Erretieta izan, eskutu nahi dugu, eskina, da, arrazi eta utetan izan, da, bardi jozta. Halako batean, gana hu solto izikion, kate egin, da, bera baka handi, gara, bera, da, honam sartu, amatraia horaz, gata kei. Ez inain bihar rekorduen gabaz, inain bihar edo? Ba, gabaz, inain bihar, ez inain. Da, gero, akordaz, gu eskola gero, hasi ginenien, horrez arte gero. Gizo batek, akese zuen egin, egon gotzen bat susta bat di bat, ba. Bai, ba, ikek izkendu nahi baina, susta bat ditu bat emotik, nahi. Na, ausurgu be, urriña bat gube, gizona. Ai, ba. Kasi izan bat. Ba, lezere gube. Hori esati gile. Na, bueno, ba. Hori etorreri, nik egun txixio nien, artizainak unte. Guri jeruzan artizainak ogei bat, no? Da, txixio egiten zizut, egun de gora. Etorre zen, tio, gure etxean, arrebi egun bat txixio nien. Da, tio, torre zen, ona, da, antxizara izotzen, ni komunikala, zera, Martini laguntzeko, artzainako,
Ze, abe, kantera motxiz ikutxe izan, zek, da, gero muni benda hor. Da, baina etxiz zara gizu, nik zelan gungo da, ba, gero ina zara zek eta nero hidu eta ama bi urte, ordu txein, nik nero nintxun errean bezperan, da, da, ezin nik, alkutu ba, besti, Jesus, Markinen dagunak, zara gizan, ba, ama arrute, da, ezin nik, da, bai, bakizu zein, zuen artisek ekarrik edo. Eta, gero, nebe egun. Ni ara gute nego. Da, erantzik edo zen, Lebronen nien zerak artisek ubi gizituen artisek eta zereko buniliko zela ise. Da, bat murganeko txosti zer azta ginen artisek egin. Eta, eurra, eurtik gora artisek. Eta, aneuen errebuzue. Burgan deke boske zatotzen ere gari, boskerako subizideko ere. Zerak burgan etxen balazio. Goitxi prestago. Bai, handi goitxi prestatzen zine, zer eta subizide eta, a subizide huet, refugizotzat. Darra beteta gaini, sakukin, zerak ine, albutan egin jaurmak, sakik, areia eskarretu. Antzik hartzea bastazia, horta kurutzen neuza bat, hartzea bat ala bastazia. Arrexe. Da, egun batean etorzen jabi horiek, deketzen bomba botte. Zela izan. Da, hartzea darek eskapa urte, gau izkuntu dute hankatu ginena, munibeko bastar baten etzun da behien da. Hartzea jai gerine, duzik ibez. Darrak bombak egin bilurtu da, Arte se pasete Lebronen korta reusat. Oi, eh? Ba, pentsa. An dar se vente el tijeuen. Dar se kusien itzi lek barje ja pas. At sei. Da gero o rector ri dizarien, ba, ba se kateramo chiken usat. Da. Ore, así se antik, tik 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 Hortatok. Aurri betirik entzitzi. Kalamu aldi ingetzi. Bate, bate, maune. Zena, kolbati eguleta. Baina, ara esan, lantzik tiro bat entzitzi, lantzik kainasoa bat markina hartzuen. Da. Bara. Alako bat dene, erdotzaldi izier. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, amatraia horatza. Itxi ardezio kortan, sartu, de etxan. Torren jaurrata. Orduntxe, erremon eguen burtisekarretan, da trastegi, de guard sargentu bat, hor, ber, soldo eguna, akarrein, ero, ginerrein egun bat, uteteko, ze, behar tozela eta alde bibila bendik, horra trotzea bendire alde bibila eta honek, eta guria, gura bai. Benko egusen dutzen, baina, Erdotzen, ziren, markina dira, sartu dien. Oprenia zazpizizan, ota zazpizizan. Da, hor datuz, ja, sartu dien. Erdotzen behar etorren dien, jota horretan tartekuten. Ba, da jangoa hor duen, sotzen ez ere sargentu horri. Zer, tio, da. Ba, derri hor urtenen bide. Zer, bezala tiro bide, zer, zingatzen da horret. Zer, gu hor txekatu bide. Ez, sotzen. Emin dikatu gutan, markine badaz nahun gau, ba, nora, nora, da. Ez, zotzen, ni neu elemez, zei urte soldo indena, zotzen, da. Da, neu gerrespondiko, emin zuan gatukoa, da. Dime, erdine arrez, ama, birurten, da, zei, ez birurten, da. Zer, neu lagundu gutzut, zotzen, da, tio, torzat da hurra, eta burtsikar, mehizi buztartzen. Zera, haitxe. Biriki da joien, izeria zein maleta handiot burun hartu, da atin kapora hortxe. Da, alto, alto, ja ebezun, markia zartu ditzen, nahi gugu bat, arrata jontuko da. Da, ba, bapiz, ez, kire ipez! Da, eskine gugu nortu, atzak, behizok lotu, zera, behiru lekutan da,
Gero gabasa pastago guien uila. Uilean zuipie, hori zuipien obra babaiz, ba? Da uilean etik errebuizu ulantxona, eta indegu zuipie. Da gabasa guien gu, eta aitzizana bakarrikatu zen, hemen. Da, bezuen, gauzitzen, zebezitza basa. Bixia hori nire, etorri ditzen, ora, nire txata, artxek gero, txera, txasiona, nire, ba. Da, baro eta, zera, hor datoz, hor betxe, Jose Omik hor betxeko, da, zeregu, lomino, ko, semi, plazako lan da, eguen, zentralin eguna, tio txominak da. Da, arek ez tegapen nun zizin, arek anakune izin zuri eta arek aurrin, eza, kompainio zu, txasiona. Hane izin joen, lau egun. Digero, nire, bisago nire, etxator etxorra inolota, orduan, arek sali, bete ben, idez, da, handlo, izin, lau egun izin joen. Eta, gero bisago nire ban joen nire, sentini lau egun hemen, patxe bizkarra zatu zuen, hemen diko, tantorri, nire, ona, oizaskuna, onta, eskuaz, arek zentileak. Da, meni mutiko ziri berit. Bani join, ara, txasioneko be, egunan, etxondun, besta bat, zentileak, ara be, ona. Zegin, ahan, mendixe pasat, bat alderri bat denoi, salto egin besta bat. Me kasur bat, zari gari gari, zari gari, zari gari. Da, arek entzostu bat, dira, da, maz. Ati lau egun eizkut. Eta? Gero, bat eurtortzen hori egotzen lau egun eizkutuen nien, nien oitxat orten zen, lotatau egoten zen. Joven eskuadra, batzeko, aldeteko, da, bat, soldo bat ezan aldeu. Hemen errekistuen etxe, ba, utzen ikusiuen nien, beku galde iban ba, txoina. Haren bilet horretxe, horre egun kontzuk eta haren entzu, haren korretik juz, baina orduko eskapo. Nihun, Martin gizuik egun, oien gripea zen. Ni arras, eta ba, alde bela, soldo guk, eta zein, hane, zein topuna hona, katxarru, botu da, piper botu lagu. Artute soki egun eta, hau topo bat hor da. Soldo be, hartze salbazte dira bizitzen. Etorze, nire zoko zehze, ez duna bomba. Kasuen. Gero, antopo gondizien lau alako ze. Hartze, karabizu da botan itxun. Soki izan gen. Soki bai, lafite. Lafite izena. Behorra gazat nago, aspaliz, non bera kendu izan. Bani joi, bani joi, soldo, altarra bete. Eta zana. Joli, betxo. Zuta. Zol dabe korrego zinine Frankonek ja, txasion. Zu mutil koskorra eta zuna zondo portoko zin ba, ez da? Ez mogotu ogixe eta gauza. Bai, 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 bai. Zeri. Da, erre dik izanak gero zoteru hasi behar izan bopia zintzen. Gero junde gero, pasate gero. Bombi, eh? Esko gombi, eh? Zabri xixi pasau jatzuna bombi. Horentzik, eskutu reketu bat, apertu bat.